Sarean zehar programaren atal honetarako Zabalguneko merkatura etorri gara, Bilboko erdigunean dagoena. Joan den azaroaren 26an Tracking Bilbaok eta Bilbao Bizkaia Design Weekek antolatutako podcast jardunaldi bat ospatu zuena. Gune hau zuzenezko estudio gisa prestatu zen eta hemen jendea, sortzaileak eta hainbat soinu proiektu bildu ziren egunean zehar. Hemen zuzenean egindako hainbat saio entzuteko aukera izan genuen. Hala nola, Nuestras Historias Cuentan, Futuro Regenerativo saio berezia, El Montón Bueno edo La Hora Caníbal. Gainera, Tracking Bilbao podcasten lehiaketako sariak banatu ziren eta euskarazko podcast onenaren kategorian Unai Undak sortutako bideoklubak irabazi zuen. Tracking Bilbao podcasten lehiaketak laugarren edizioa du jada eta ahots berriak sustatzen ditu bi kategoriatan. Euskarazko podcast onena eta gaztelaniazko podcast onena 1000 euroko saria jasotzen dituen bakoitza. Sarituek gainera konpromisoa hartzen dute urrengo 12 hilabetetan gutxienez 4 atal ekoizteko eta irekian argitaratzeko Spotify, iVoox edo YouTube plataformetan besteak beste. Euskalpodekin lankidetzan podcastaren panoramaren barruan soinu zurkuntza, esperimentazioa eta perspektiba anitza sustatu nahi duen ekimena da hau. Bideoklubaren eta bere sortzailearen lanaren atzean dagoena hurbiltzeko Nekanes Alzinez aurkezle, podcaster eta kultur divulgatzailea izango dugu gurekin. Berarekin ere, Unai Unda euskarazko sariaren irabazlea bere proiektuaren jatorriaz, ikusentzunezko kontakizuna audiotik ulertzeko moduaz, bere tono bereizgarria eraikitzeko moduaz eta Tracking Bilbao eta Bilbao Bizkaia Design Week bezalako ingurune sortzaile batean anitzespen hau jasotzeak suposatzen duenaz hitz egingo du. Eskerrik asko. Zeran zaude? Ondo, posik. Nola sentitzen zara? Ez dakit agizunez, baina ni beti izanaz Trackingeko ikuslea eta entzulea. Ni beti agonaz lehenengo momentutik Trackingen gizu hor ikusle bezala. Atxean. Bilborroken zen ez zegoen hain argiztatuta, hau dirudi pixka El Hormiguero, baina beste igual Broncanorena o El Hormiguero, baina bueno, posik, zer esango dizut Nik entzun dut, zure ahotsa hipnotikoa iruditzen zait, baina ez duten entzun, zertan datza zure podcasta? Bueno, printzipioz ideia beti izan da, lehen da biziko momentutik nik podcast bat egin nahi nuen, gero Trackingen lehiaketa ikusita gero bideratu nuen bestera batean nire ideia, baina nire ideia beti izan da euskal podcast bat egitea zinemari buruz, baina zinema fantastikoa eta beldurrezko zinemari buruz. Ni uste dut, eta hau beti jausten gara beti alor hauetan eta agian beti mitologiara edo atzerantz euskal kulturan, baina ez dago ezer fantastikoa edo beldurrezkoa adibidez etxeetan edo espaloian edo kale kantoietan edo horrelako gauzetan, ezta? Dirudi beti beldur edo euskaraz egiten den guztia aintzineko gauza batean geratu behar dela. Mitologikoa, egia da. Eta maite dut, beldur mitologikoa eta maite dut mitologia eta gainera lagunak ditut hor mitologi, zinema egiten hor dago Paul Urquijo. Baina falta motatzen dut gaur eguneko narrazio, beldurrezko narrazio bat. Eta, ostras, hartu neban Poltergeist, lehenengo puntu bezala, baina Poltergeistek, ez dakitak izuenez, baina Poltergeisten 3 film egin dira, lehenengoa Steven Spielbergena da, Top Hooperena da, baina dan dakigu nor egon zen atzetik, eta, sinema fantastikoko film oso interesgarri eta esanguratsua denez, handik hasi nintzen. Eta gainera, baditu gora-bera nahikotxo, bertan kakotxoen arteko madarikazio bat dago, ez da madarikazio bat, danok dakigu biolentza matxista egon zela lehenengo momentutik, eta gero, zori gaitz batzuk egon zirela ere, protagonista, danok dakigu, protagonista txiki horren zori gaitza itzela izan zen, azkenengo momentura joan zen, gainera eraman zuten eta behartuta gainera, oso gogorra izan zen, baina gauza guzti horiek kenduta edo jarrita pixka bat
oso beldurrezko hiru film edo saga polite eta esanguratsu bat dela esan dezakegu dela Poltergeist. Orduan, altxor bat da niretzat. Ez que niri kontatzen duzu moduan, podcastean oso interesgarria iruditzen zait. Zein erronka aurkitu zenituen zure ideia gehienez 20 minututan egiteko? Zein erronka aurkitu zenituen zure ideia gehienez 20 minututan egiteko? Esan beharra daukat 20 minutu, baina askoz gutxiago dala. Bueno, ez gutxiago, baizik eta heldu nintzera justo. Vale? Egon nintzen hor, kendu behar izan nituen pilo bat gauza. Baina eta guztiz ere, erronkak izan dira, karo, nik pentsatu nuen, eta hasi nintzenean euskal podcast bat burutzen, esan nuen, hostiaz, badauz artxibozko pilo bat pelikula eta irudi euskarara itzulita. Danok dakigu, ETBek egin zituen pilo bat film, egin zituen ez, beste batzuk egin zituzten, baina beraik itzuli egin zituzten. Eta guk hori ez dakigu, edo askok ez dakite, eta web baten dauz, deskargatzeko guztiz doan, eta guztiz era legalean, eta, ostia, artxibozko pelikula oso politak dira ikusteko, batzuk, bertan badago Poltergeist, Robocop, hainbat film, Batmanen lehenengo pelikula, Tim Burtonena, onena, eta ninaz defendatzaile amorratu da Tim Burtonen lehenengo filmarena, eta ostia, kauza polita daude euskaraz ikusteko, entzuteko, eta euskara ere ikasteko, zerraitik ez, eta handik hartzen badituzu sampler batzuk, karo, helburua zen, hau bideratzea, hau egitea, eta bide batez, euskal itzulketen haueko samplerrak sartzea. Eta orduan hori, osteaz, hor edizio pizkat jakin behar duzu. Zure prozesua, nola da zure sortze prozesua? Gidoia egitea, ikerketa, grabazioa eta gero edizioa. Zenbat denbora eramaten zaiz? Bale, kasu honetan denbora asko. Eraman egin zidan, eta batez be izan zen, ikerketa prozesu oso esanguratsu bat. Egon nintzen batez be pilo bat aldizkari ikusten, eta batez be oso organikoa izan da. Aldizkarietatik hartu dut informazioa. Kasu honetan ez dut internetetik jaso informazioa, aldizkarietatik baizik. Ze kurioso da. Bai, badago oso desagertu egin dan aldizkari bat, Sci-Fi World izenekoa, ez dakit noizbait uste dut baietz, trackinek ekarri zuela Sci-Fi Worldeko jendea, eta hau aldizkari, zientzia fikziozko eta beldurrezko aldizkari bat da, eta nik erosi nuenetik desagertu zener arte, hori, han egin nuen, bale? Irentzi egin nuen. Eta orduan oroitzen nuen Poltergeisten sagaren artikulu batzuk atera zituztela. Eta handik atera nituen informazio puntu batzuk. Eta gainera oso kuriosoak, oso zaiak handik webean ez daude. Nik ez dut ezagutzen aldizkari hori. Sci-Fi World, orain ez dakit. Guztiz deskatalogatuta dagoen aldizkaria da, baina handik uste dute ez dakit Inigo Portillo hori galdetu eta Sci-Fi World eko webgune batera eramango zaitu, segur. Altxor bat da, orain. Altxor bat da. Eta ni badaukat organikoan eta asko gustatzen zait. Noiz benka errepasatzea. Zure podcasta beti izango da individuala edo kolaboratiboa izango da? Nire idei nagusia izango litzateke kolaboratiboa izatea dinamikoagoa izateko. Hau da, karo, azkenean zuk podcast bat egiten duzunean eta hitz egiten duzunean monologo batera heldu alzara. Eta segun ze monologa egiten duzun oso aspergarri izan daiteke edo oso dinamikoa. Nire kasuan, saiatuko naz dinamikoa egiten, baina, hostiaz, noizbait gure neuke jendea sartzea. Pentsatu duzu zein izango da zure lehenengo gonbidatua? Beitu, ez dakit euskara dakien, baina nik ikusi neban bideo bat,
estik esadarena, soiuna pringadarena, aldarrikatzen asko Poltergeist 3. Ez bat, ez bi, 3 baizik. Osea, agian kutreena, baina, bai, berak esaten zuen, hostia, la que más me gusta de la saga de Poltergeist es la tercera, la más reivindicable, eta nik esan nun, hostia, txalotxekoa da. Ez dakit euskeraz dakien, Ez, baina, bueno, behartuko dugu, maldita sea. Igual batean espezial gaztelaniaz. Edo, bueno, behintzat gauza batzuk esatea, horite esango litzateke. Bai? Zer ikasi duzu prozesu honetan? Batez be enfasia jartzen eta denborak neurtzen. Podcast bat egiteko, osea, ni ez naz batere profesionala kasu honetan, osea, ari naz orain ikertzen danok bezala, ezta? Baina ez dut inoiz podcast bat egin. Horretarako da saria. Hau da nire lehenengo erronka podcastaren inguruan. Eta konturatu nintzen, karo, nire lehenengo helburua zen podcast hau irudietara pasatzea. Hau da, ez dakit Zep Films edo horrelakorik ikusi duzuen noizbait, eta tipo bat oso askaritze egiten du, baina irudiak gain jartzen dira hor gainean. Eta oso guapoa da, baina karo, ostia bizian doa. Podcast baten aldiz, zuk hitz egiten dozunean, nik honetaz konturatu egin naz, Leun eta Motel Joan Berzarela, zerraitik entzule bat daukazula, eta entzule horrek ez duela irudirik ikusten. Zuten du, bakarrik entzule. Orduan, zuk esaten duzun hori irudikatu egin behar du. Orduan beste formatu bat da. Beste ritmo bat dauka. Zer espero duzu entzuleak eramango dutela? Zuk entzutean. Ez dakit, nik espero dut entzuleak divertitzea lenda bizi. Azkenean nik uste dut zinema fantastikoa dela generorik askeena, libreena, eta orduan zinema fantastikoarekin egin alduzuna zera da. Jendea divertitzea, jendea negarraraztea, jendea beldurra pasatzea, jendea hori, pantailaren aurrean jartzea edo kasu honetan emozioak azkenean. Emozionatzea, unkitzea, baina divertitzea gauza guztien gainetik. Zer gai edo ikuspegi aztertu nahiko zenituzke? Hostias, karo, zer gai edo ikuspegi hau oso sakona da, Zineman Fantastikoko podcast baterako, ez dakit. Momentuz, podcasta aurrera eramatea, eta hurrengo podcastak bukatzea. Hori izango litzateke nire helbururik bakarrena. Hau da, bukatzea. Bukatzea. Zerbait hastea eta zerbait bukatzea. Gaur egun oso zaila da. Oso garrantzitsua da, hori. Mezuren bat zure demoa entzun dutenentzat, edo etorkizuneko sortzailentzat? Mezu bat. Bale, hostias, gaur egun dauzkagu pilo bat plataforma, pilo bat podcast, pilo bat marka, pilo bat gauza, ezta? Eta zuk ezakitze nolako, ez dute gauza berdin dit, zinema plataforma batean sartzen zarenean, kriston mosaikoa ikusten duzu. Zer gertatzen zaigu? Prokastinatzen dugula. Videoklubean ja kostatzen zitzaigun pelikula bat aukeratzea, imaginatu kriston mosaikoa ikusten dugunean pelikulaz beteta. Azkenean ez dugu erabakitzen ze pelikula nahi dugun, ezta? Nik esango nieke idaztea ikusi nahi duten pelikula. Ikusi nahi duten pelikula idaztea eta egitea zerrenda bat. Ostia, hori oso osasungarria da, ze azkenean ez duzu ezer ikusten. Edo ezer entzuten. Egia da. Non jarraitu dezakegu zure lana? Zure sare sozialak? Ez daukat puta ideiarik bez. Ez dakit. Muy bien. Ez dakit. Momentuz trakinera bota egin dut. Hau, proga bat besterik ez da, hasiera besterik ez da. Beraz, hasi besterik ez dugu egin. Ez dakit. Suposatzen dut plataformetara botako dudala. Nire ideia esango litzateke irudiak jartzea. Ere, ez dakit, zerbait gehiago egitea, bakarrik ez entzutea baizik eta ikustea ere.
Ba, mi esker etortzeagatik, edo, bueno, zorionak. Eskerrik asko. Txalo bero bat, ez?